puntua. Lehenbailehen eztabaidatzeko Bildu legebiltzar taldeak egindako legez besteko proposamena. Eskubide sozial eta laboral duinak por un modelo propio en Euskal Herria aldarrikatzeko maiatzak 30erako deitu duen grebari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Proposamena egin duen taldearen txanda, Bildu taldearen ordezkariak dauka ekimena aldezteko eta aurkezteko. Arrondo Andrea, zurea da hitza. Egunon guztioi. Legez besteko proposamenaren zioan esaten genuen bezala, azken urtetako lege aldaketek, murrizketek eta erreforma ezberdinek ekarri dute langileen pobretzea, langabezia handitzea, eskubideen galera eta zerbitzu publikoak ahultzea. Legebiltzar honetan ere, behin eta berriro aldarrikatu eta defendatu dugu politika publikoak goitik bera aldatzeko dagoen beharra. Sindikatu gehienek eta eragile sozialek Hego Euskal Herrian maiatzaren 30erako greba deialdia egin dute. Euskal Herria Bilduk bat egin dugu greba deialdiarekin ados gaudelako deitzaileek emandako arrazoiekin. Arrazoiak soberan daude, zalantzarik gabe. Eta legebiltzarrera ekarri dugu gaia, uste dugulako merezi duela bizi dugun egoeraz eta egin beharko litzatekenaz eztabaidatzea. Emergentzia egoera honetatik ateratzeko modu egokian. 2009tik Euskal Herrian egingo den 6. greba orokorra da. Lehenengo greba deitu zenean esaten zen, deitzaileek esaten zuten ere, politikak aldatzen ez baziren, egoera okertzen joango zela. Eta horrela gertatu da. Asmatu egin zuten, arrazoia zuten. Ya en el 2009 se propuso un decálogo basado en la justicia social, en la igualdad y en el reparto de la riqueza y del trabajo. Medidas relativas al mantenimiento del empleo frente a los despidos, a garantizar unas condiciones dignas para todas las personas, aumentar las prestaciones sociales para responder al incremento del desempleo y la pobreza. Una política fiscal justa y progresiva para contribuir a un reparto más equitativo de la riqueza. Aumentar el gasto público en sanidad y educación para equipararlo a la media de los países europeos. Cobertura desde el sector público a las situaciones de dependencia. El acceso efectivo a una vivienda de alquiler. Fueron algunas de las propuestas que se realizaron en el 2009. Eta gobernuetatik, justu, kontrako politikak egiten jarraitu dute. Krisia aprobetxatzen ari da, urteetan eta borroka askoren ondorioz, lortutako eskubideekin amaitzeko. Eta horren ondorioak begibistakoak dira. Apirileko datuen arabera, Euskal Herrian 230.033 langabetu daude. Joan den urtean baino, 28.260 gehiago. Eusko Autonomi Elkartean, 168.589 langabetu. Joan den urtean baino, 10% gehiago. Emakumeenganako diskriminazioak indarrean jarraitzen du, langabezi tasa handiagoa pairatzen dugu, eta gizonezkoak baino 28% gutxiago irabazten dugu besteak beste. Kezkagarria da ere gazteen egoera. Langabezi tasa oso altua da benetan. Lan bila dabilen bi gaztetatik batek, 50%, ez du lanik aurkitzen. Euskal Autonomia Erkidegoko familien 8,9%, kide guztiak langabezi egoeran daude. Eta ondorioz, ez da harritzekoa gure herrian, pobrezia tasa 11% izatea.
eta gero eta okerrago gaude. Politikatik erantzun egokirik eman gabe jarraitzen da. Eta hau guretzat ez da onartzekoa, onartezina da. Egoera horren aurrean, gainera, egunero Euskal Herriko kaleetan, sektore eta enpresa desberdinetako langileak protestan bere egoera salatzen ikusten ditugu. Azken egunetan eta adibide modura erresidentzietako langileak, metalekoak, funtzio publikoko langileak eta bar. Ezin dugu ahaztu, azken lan erreforma basatien ondorioz, negoziazio kolektiboa gure herrian ez dagoela unerik hoberenean. Ultraaktibitatearen muga, derrigorrezko arbitrajea, ere inposatuak, kaleratze merkeak, zerrenda amaiezina da. Berriro ere politikatik erantzun egokirik eman gabe. Eta gaur hona, Legebiltzarrera maiatzak 30-ko grebaren inguruko eztabaida ez dugu ekarri egoeraren salaketa soilik egiteko. Bereziki aldarrikatu nahi duguna politika da. Ekonomiaren menpe ez dauden politika publikoak aldarrikatu nahi ditugu. Are gehiago aldarrikatzen ditugun edo dugun politikak norabide aldaketa proposatzen du. Ekonomiak sortutako ondorio latzak goitik bera aldatu behar duen politika. Urkullu jauna, behin eta berriro diozu, ez dagoela beste biderik, ez dagoela alternatibarik. Beste biderik ez badago, erabakiak finantza arloko erakundetatik hartzen badira, eta zu soilik edo lehendakariak soilik menpekoa bada, zer egiten dugu hemen? Eta zertarako dago Eusko Jaurlaritzaren buru? Ez. Ez gatoz bat ikuspuntu horrekin, zuen ikuspuntuarekin, eta ez dugu bat egingo etsipen mezu horrekin. Beste aukerak badaudela eta inoiz baino beharrezkoagoak direla, beste eredu bat martxan ipini behar dela, ozen adierazi nahi dugu behin eta berriro. Baina gobernuetatik krisi hau sortu dutenen agindupean jarduten jarraitzen duzue. Beraien mesederako hartzen dituzue erabakiak. Se dan millones a la banca para tapar el agujero financiero, mientras la economía real sigue sin crédito. Dirutza hori guztia jaso ondoren, hipotekatutako herritarrak kaleratzen dituzte, autonomoei eta enpresa txikiei maileguak ukatzen dizkiete. Hau da bidea? Guk ezetz diogu. Eta horren guztiaren aurrean zer egiten ari da Jaurlaritza? Zer egiten ari da lehendakaria? Primero presenta unos presupuestos desde todo punto de vista inaceptables para repartir la miseria, aceptando sumisamente el límite del déficit impuesto, sin iniciativas propias, sin políticas para hacer frente al fraude fiscal, con escandalosos recortes en sanidad, educación y servicios sociales. Jaurlaritzak ez du maila politikorik eman. Ez da gai izan norberak izan behar duen erantzunkizun eta ardura politikoa erakusteko. Ardura besteoi leporatzen diguzue, eta guk errespetua herritarroi zor diegu. Eta ez dugu inondik inora, inoizko aurrekontu murriztaileak onartzeko jokoan parte hartuko. Arro diogu hori, badugulako herri honentzako beste alternatiba bat, gure ikuspuntutik justuagoa eta sozialagoa dena. El Gobierno no ha estado a la altura, utilizando el victimismo como excusa de su impotencia e incapacidad de gestión. El Gobierno continúa responsabilizando a la oposición en un intento de ocultar sus propias carencias. Lotsagarria iruditzen zaigu, azken egunotan, greba deialdiak Jaurlaritzatik jaso duen erantzuna. Mezuak benetan
lotsagarriak dira guretzat. Erkoreka jauna momentu honetan ez dago, baina argudiorik ez dagoenean horrelako gauzak esaten dira. Euskal Herria Bildu se autoexcluye de un pacto al apoyar la huelga del 30 de mayo. ¿No será que usted, señor Erkoreka, y su gobierno no tienen ninguna intención de modificar las políticas que nos han llevado a esta situación, ni impulsar un camino que nos lleve a decidir aquí nuestras políticas, y por eso les resultamos molestos? Aburto sailburuak esan du ere, greba deialdiaren inguruan, gizartearen kontra doan greba dela, besteak beste. Hori ere arreta desbideratzeko mezua izango zen. Sailburuak ere badakielako ze politika mota doan gizartearen aurka. Jaurlaritzak onartu nahi zituen aurrekontuak doaz gizartearen aurka hain zuzen, Aburto jauna. Emergentzia egoera batek eskatzen duen plan bat, edo eskatzen du, plan bat egitea, eta hori da proposatzen duguna. Un plan de emergencia real, que contemple medidas para cambiar de raíz el modelo actual, este modelo que nos ha traído a la situación que estamos viviendo, para hacer frente a la lógica de la austeridad y al recorte, que nos lleva a este desastre económico y social. Un plan que responda a las necesidades de la sociedad, de las personas de las que tanto hablamos, y para eso que garantice unos servicios públicos de calidad para todos y para todas, y el desarrollo de políticas de protección social. Un plan que contemple una reforma de la política fiscal en términos de justicia social, que aborde la lucha contra el fraude fiscal con medidas eficaces y que contenga claras medidas contra la corrupción. Un plan de país en términos de soberanía que siente las bases de un nuevo modelo político, económico y social. Hau da guk proposatzen dugun bidea, guk gure bidea. Horretarako borondatea eta tresnak behar ditugu. Ez dakit atzo aukera izan zenuten, Berria egunkarian, Angel Lertxundik idazten duen zutabea irakurtzeko. Libertatea zuen izena. Eta bere hasiera zen, laissez-faire edo utzi egiten, eman askatasun osoa diruari. Ez da momentua osoa irakurtzeko. Gomendatzen dizuet bere irakurketa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrondo andrea. Zuzenketak aurkeztu